Inflazioak marka guztiak hausten jarraitzen du Hego Euskal Herrian. Uztailean ia 100%ra heldu da KPIa, 1984tik izandako mailarik altuena da. Batez ere elikagaien eta alkoholik gabeko edarien eta elektrizitatearen prezioen gorakada dago datu honen atzean. Bizitzaren garestitze orokortuaren aurrean neurriak iragarri ditu Eusko Jaurlaritzak inflazioaren eragina murrizteko asmoz. Pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren tarifaren tarte guztiak 4% deflaktatzea. Neurri hori aurten aplikatuko da. Lehendakariak onartu du arduratuta dagoela gizartearen aldartearekin eta neurri hauekin itxaropena zabaldu nahi duela gizartean. Inflazioak errentaren gaineko zergan duen eragina orekatzea da deflazioaren helburua. Neurri honetaz gain, kenkari sorta batzuk ere onartu ditu Jaurlaritzak. Euskal Herria Bilduk epe ertaineko ikuspegirik ez izatea leporatu dio lehendakariari. Ikuspegi koiunturalista batekin planteatutako neurria dira. Koalizio subiranistak uste du agortutako gobernu baten isla dela iragarritakoa. Egiturazko neurriak hartzea eskatu du, besteak beste, energiaren prezioa eta garestitutako gainerako produktuak kontrolatzeko neurriak hartzea. Enpresa energetikoen irabazien gaineko zerga batez gain, badira beste neurri batzuk ere urgentzia sartu beharrekoak. Orain arte, konsideratu ere, nahi izan ez diren neurriak hartzeko momentua da, benetan ongizatearen oinarri materialak bermatuko baditugu datozen hilabeteetan. Azken hilabeteetan EH Bilduk ikerketa bat martxan jarri duela eta udazkenean neurrien dekalogo bat aurkeztuko duela gogorarazi du Otxandianok. Herrialden jendiaren arnasa da itxo, gure arteko itxasoan erioaren errito. Mundu berri bat ez dugu erraz ikusiko, legea da betikoa, legea da betiko. Hala ere, legearen gaindik doaz, legearen gaindik gaur. Hala ere, legea isilduko da, itxoko da itxasoa. No renuncio, no em doblego, no m'han vençut, perquè continuo afirmant que no hi ha objectiu més vell i noble que la llibertat plena del meu país. La independència de Catalunya la volem, entre d'altres coses, per construir
un país amb unes institucions plenament lliures de corrupció. Bost hilabete daruz Pablokin komunikaute, familiaz kontaktu zuzenik barik, beran konfesantzasko abogaua segon barik eta epaiketarako fetxa barik. Nahi gendun Sánchezek Poloniako lehendakarizari kontuek eskatuti eta Pablo babestuti, oinarrizko eskubideen urraketa honen aurrin, baina ez. Pablo babestu biharrin, Polonia babestu deu. Tamalgarrize. Lo que sí que es evidente es que esto es un asunto que está en manos de los tribunales polacos. El gobierno de España, lógicamente, lo que hace es respetar el Estado de Derecho de Polonia y, por tanto, a la justicia polaca, igual que pedimos siempre respetar a la justicia española y a la trombette con tambori facendo rimma la terra che saranno l'auguri 100 solo per il quale un maestro diceranno dopo che sarà un punto lontano a vittoria chi sa vicina ma dalle quale nevada l'ultima passo stanco che l'acqua suole il sangue trascina la miseria lontano da Lanzaelo c'è la musica vera.
día 4 a las 6 de la tarde estaremos 5 chicas en la parte de arriba, donde la Virgen Blanca, y a las 6 lanzaremos el chupinazo. Entonces, Celedón, el muñeco, bajará desde la Torre de San Miguel hasta esta placita y de ahí subirá a Celedón. Ahí es cuando empiezan todas las fiestas. La gente saltando, gritando, lanzándose champán, lo que sea, pero sí hay mucho movimiento. Luego también desde las casas lanzan agua. La verdad que es el inicio, la gente le gusta mucho, disfruta mucho. Este año somos 5 mujeres y la verdad que pocas veces han sido mujeres las que han lanzado el chupinazo. Entonces es un honor que hayan contado con nosotras, personas, sobre todo emprendedoras de diferentes sectores. Y para mí, vamos, es un honor porque además soy vitoriana de 4ª generación, mis bisabuelos eran de aquí y todo, y con ganas. Gaztezko kuadriak azkenean da jaiak biziteko modu bat, edo beste modu bat. Eta, bueno, bluesan eta nesken kuadriak azkenean ez da bakarri bizitea gauez, bost gau jarraian. Bueno, bai egunez, dauz ekintzak, azkenean da familia bat, ez? Beti dau abuztuek bosten, dau lora eskaintza, gero, bueno, kale jirak iten dire, afariek, baskariek, bueno, txaranga kale jirak, dantzak beba iten dire, gero kuadria bakoitzak dekiez euren ekintze berezia. Gu gara kuadria barri bat, sortu barrie, sortu ginduen oin dela 2 urte, baina, COVID ondorioz eta, azkenean aurten estrenau gara. Eta, sortu zen behar baten ondorioz, azkenean gaztea gara eta dekoguz motivazio batzuk, beste motivazio batzuk, eta, eraki ginduen itea zozer barrie, eta holan hartuten dugu parte ekintz gehiago iten, dekoguz monologoak, iten dugu pintxopote solidarioa, eta, gure dugu bizi jaiek beste modu baten. El Día de Santiago ya se vio un poquito la gente, las ganas que tienen de fiestas. Van a ser muy concurridas, mucha fiesta, muchas ganas de salir. Ikusten da jentea gogotsu dauela eta, jentea gure dago, 2 urte eta gero. Gogotsu bai oso. Tuko ditugu askorekin, oso pozik. Asko. Gana, pilo bat, bai. Bai, gogo pilo bat, azkenean egon gara pandemia baten eta ezin izan gara hemen egon. Eta disfruta, adibidez, gauza hauekin eta barrak egin eta gozi eta super gustora. Dantzatzeko kriston gogoak, batez ere, dantzatzeko kriston gogoak. 2 urte dara matzago ja kasi dantzatu gabe. Lagunikin atera, kontzertuetara joan, eta, kuadria batean ez gaudenez, pizka bat gure kabuz, improvisatu eta ondo pasa. Uste dut lagunekin bluesen kale jirara joango garela, eta kontzertuetara, eta ondo pasatxera. Naia Zubeldia naiz, ziburutaka berez, ofizioz itzultzailea naiz, eta gero musikan ibiltzen naiz bereziki. Kantuak idazten ditut aspalditik, olerkiak ere idatzi ditut behiki, eta hau izango da
Nire lehen parada ipuin luzeago bat idazteko, edo argitaratzeko behintzat. Larrabetzu Bizkaiko herri txiki bat da, 2000 biztanle ingurukoa. Herri euskalduna da, eta gure erronka horri eustea da. Herri euskalduna izanik, euskera sustatzea eta euskeraz gero eta gehiago egitea. Euskera eta euskal kultura sustatzea ere bai, hori dira gure erronkan. Emoziorik sentitzen ez duen musikari baten ipuina izanen dela. Berak ez du ezer sentitzen, baina oso biolin jole ona da eta jendeari animaleko emozioak sogarazten dizkio, baina berak ez du bitxik sentitzen. Pixkat alde absurdoa edo eman nahi nioke ipuinari, eta gero ona lajabetzura iritsiko delarik, olako emozio holde bat edo gertatuko da. Geuretik sortua bezalako egitasmoak esango nuke inoiz, beti dira. Garrantzitsu baino beharrezko, eta sasoiotan inoiz baino gehiago esango nuke. Batetik, euskarari ere egiten diolako ekarpena, zelan ez. Euskal Herria aintzat hartzen du, eta euskaraz sortzen du, eta sortzaile eskaintzen die gainera euren lanak azaleratzeko edo argitaratzeko modua, plaza eskaintzen die, eta hori funtsezkoa da, euskal kulturak eta euskal sorkuntzak aurrera egin dezan. Iruditzen zait geuretik sortuak ekimena zinez eskertzekoa dela eta zinez beharrezkoak direla olako ekimenak, sortzaile guziak, artista, musikari, idazle, behar dutena denbora da, eta gaurko munduan ez da egesa denbora dedikatzea justu sorkuntzari. Kasik eroikoa dela ere errango nuke, ze hainbeste ekintza, hainbeste informazioa, hainbeste mugimendu dagoen momentuan gelditzea eta sortzea ez da egesa, beraz olako ekimenek hori ematen dute, euskarari lekua ematen diote, euskal kultura zabaltzen laguntzen dute, eta gainera orain pandemia garaiontan ez da egesa kultura biziaraztea, kontzertuak antolatzea, emanaldiak antolatzea ez da egesa, egonaldiak behintzat egin daitezke, ez baita jendetza beharrik, justuki isolazio momentuak baitira, beraz justuki iruditzen zait momentu ezin hobea egonaldiak behintzat egiteko aukera emateko, eta beraz bai, zinez eskertzekoa da. Teatro Latxazena da antzerki talde bat, gaztez osatua. Zaugarri berezia igual da hori, ez batez ere gazteak garela eta gazteok egiten dugula ia dena, zuzendu ezik, zuzentzen duena ez da gaztea. Baina gainontzekoa bai, adibidez, teknikariak gazteak dira, aktoreak ere bai, bestuarioa egiten dugunak gazteak gara, eskenatokia prestatzen dugunak eta denak gazteak gara. Antzesleak bera gara, pixkat dena egiten duguna. Talde hau hasi zen, Liceo Monjardin eskolan antzerki talde bat dago, eta bertako ikasleak bukatu zutenean, bigarren batxilergoa bukatu zutenean, jarraitu nahi zuten antzerkia egiten, baina ez zeukaten aukera bertan jarraitzeko. Eta zuzendariak eman ziren aukera kanpoan talde bat sortzeko, eta horren ondorioz sortu egin da. Eta gero, beste toki batetatik ere bai elkartu izan gara besteak ere bai. Yo no sé para qué te echas rímel si total llevas unos pestañas postizos. No creas que no me siento orgulloso de ti, porque estarías muy equivocada. Sé perfectamente todo lo que has sufrido y todas las cosas que has tenido que hacer para ser quien eres. Porque es muy jodido ser heterosexual y ser drag queen también. Testuaren aukeraketa zuzendariak egiten du, berak antzerki asko irakurtzen du, eta aukeratzen du segun eta zertan ze aktore dituen, eta ze publikoari ez zuzendu nahi dion, eta orduan aukeratzen du antzeslana. Eta gero hasten gara,
deitzen diogu trabajo de mesa. Orduan, esartzen gara eta ikusten dugu obra nolako izango den, aktoreak, pertsonaiak nolakoak diren, beren izaera, beraien artean nola harremantzen diren, naiz eta igual eszenarik ez izan elkarrekin, ondo ezagutzea zure pertsonaia. Eta horrekin abiatzen gara eta hasten gara montatzen eta dena. Eta bitartean prestatzen ditugu, bai teknikariek prestatzen dute sargia eta horrela. Eta hasten gara ere bai vestuarioa sortzen, atrezoa prestatzen eta estenografia ere bai prestatzen dena pixkat batera. Estenografia eta izaten da normalean guk sortua, materiala erosten dugu, baina normalean izaten da eskuz egindako gauzak. Eta jantziak ere bai eskuz eginda, badaukagu neska bat ikasi zuena moda, edo diseinu de moda eta horrela, orduan berak diseinatzen ditu gauzak eta... Bai, normalean bestera izaten da poten. Ikusgarri izaten da, bai. Eta teknikariak, soinua egiten dugu ensaiotan, gaten gara ikusten ze behar den, zezten behar, eta gero argiak egiten da bukaeran, ze da pixke zaila, ze ezin da ensaiatu berez, beritzen da gutigo gara bera ze nahi dugun, eta gero jakinta nora joaten garen, gaten bagara Eskola Navarro Teatro, edo gaten bagara Cibibox X, ez dakit. Edo Herriko plazan, horrez dagoela argirik. Orden, adaptatu bara da, ze bakoitza badu, ez dakitzen bat argi PC, bertze batzuk badute, ez dakitzen bat... Baliabideak ezberdinak dira, toki batean bestean. Por ti padezco y muero, por ti no crezco, por ti miro al cielo y cuento las estrellas en las noches de luna y sueño con un niño de escamas en la cuna. Juan Mayorga sariak dira Espainia mailan ematen diren amateur antzerki sariak, ematen ditu amateur erakundeak, eta ematen ditu hori Espainia mailan, eta kategoria ezberdinak daude, eta aurten irabazi dugu hori aurrantzerki saria. Aurreko urtean egin genuen kabaret obra, eta ere bai saritu gintuzten aktore berena, eta vestuario. Eta ginen ere bai iluminazioan, ustez? Bai, nominatuak ginen. Baina ez ginen irabazi. Eta aurtengoan ere bai nominatuak ginen vestuario berriro eta zuzendaritza berena. Super poziku. Eta gero Donostikoak badira Donostiako udalak montatzen duen konkurso moduko bat edo. Eta bertako jendearentzat da, baina urtero hartzen gaituzte eta ez eskertuak arde horregatik. Eta orduan hori ematen digute aukera antzesteko Antzokizaharrean, bertako Antzokizaharrean. Eta irabazi dugu aurten obrarik onena, ez? Uda honetan nik uste deskantzatuko dugula. Bai, nik uste saiatu behar dugula orain dugun obra mugitzen pixket, zuk mugitzen duzu normalian, zuk deitzen duzu udaletxetara. Bai, denon artean. Baina normalean izaten da, ez? Obra bat montatzen dugu, eta gero, obra hori mugitzen dugun bitartean, hasten gara montatzen urrengoa, eta horrela ez dugu inoiz gelditzen, ez? Baina egia da, aurten izan dugula, montatu ditugula bi obra txiki ez, El Lebrel Blankorena eta gero beste hau. Eta orduan nahiko zahama izan dela, orduan udan ez dugu ezer berria montatuko, baina jarretuko dugu mugitzen obra berri hau. Eta gero asmoa dugu mugitzeko 1789, Frantziako iraultzaren inguruko antzezlana da. Eta hori asmoa dugu hori montatzeko eta joateko mugitzen eta. 1789 da obra bat guretzat garrantzi asko duela, ze Txazenak montatu zuen lehenengo obra izan zen, eta orduan orain berriz montatzeko eskatu digute, eta aurrera eramango dugu, aldaketak egingo dizkiogu eta eskatu hobetzeko beti, eta eman digute aukera estrenatzeko guretzat berezia den toki batean. Eta ilusio handia daukagu bai.
Ekarpenak zutara aurrera begira baikot ideietan indartxu etorkizuna zain daukazu helburu Azteko ronda derrata eskatu Leizterraziko gara eztabaidan Denok denetaz dakigu Baina inork ez gauz bat Noiz azteko garen ahotza altzatzen Denok batera Zer izango da oraingoan Reotu batzen hasi naiz Baio, lasai Gelditzen alzaizu zerbait zertokatzen da hurrengoan Bombay edo Shanghai Aio, lasai Hola tiu, aspaldiko Ondo, Andria zelan Talanian Galdatzen badiazu, erantzungo dizut Nondik hasi ez dakitzen benetan diozut Ni neu izorrauta, bizkarrez zurra jota Ikusmena galtzen da prostata bizatzen Emaztea, hobeto ematen da Bada urte bete beste batekin joan zela Atzo ikusi nuen guztiz apainduta Ta hemen pasiatzen langabezian nagota Estela hondo Hasta el puto fondo Por cierto Zeu Itxura hona daukazu Ondo, ez? Zuzeuk esan dezu dena itxura da Kanpotik badirudi, barrutik ez dala Familia ondo dijoa, ez da arazoa Baina zerbait falta zait, hori da gakoa Enpresa aurrera doa, ezin naiz kejatu Ez da buruko minak, soinetik hankendu Baina zerbait falta zait, hori da gakoa